Bakizue urteko asterik berezinean sartuta dagoela euskara, dakizuen bezala igande honetan euskararen nazioarteko eguna ospatzen da, eta horren harira aurreko astean aurkeztu genuen momentu garrantzitsu hau berbestela ospatzeko, Andoaingo Udalak herriko materialekin prestatu duen egitaragua. Egitarau honetan herriko materialek hartu dute parte esan bezala, eta hain zuzen atzo ekin zitzaion egitaraguari AEKak egin zuen kantu jirari esker. Egitarago horren baitan, Andoain laburrean egitasmoa aurkeztu nahi dugu gaur. Horretarako gaude hemen Ainhoa Aiertza Estibiko Bide Eskolako ordezkaria eta nina, Oinar Rodriguez Andoaingo Udaleko euskara zinegotzia. Aurten lehiaketa honen 3. edizioa ospatuko dugu. Dakizuen bezala Andoain laburrean egitasmonek euskarazko ikusentzunezkoen eremua gerturatu, hurbildu eta sakondu nahi du. Hain zuzen, ikusentzuneko eta zari ganaiz aurten lehiaketaren zentzua zabaldu nahi izan dugu. Film laburren lehiaketa izatetik bideo laburren lehiaketa izatera igaroko da, eta zentzu horretan hainbat generotako lanak edo aurkeztu ahal izango dira. Bideo espotak, publizitateak, film laburrak, elkarrizketak, dokumental laburrak, bideoklipak, bideoartea, animazioa, esan bezala genero askotako bideoak aurkeztu ahal izango dira. Profesionalak ez diren 16 urtetik gorako pertsonek hartu ahal izango dute parte. Bideoak hizkuntza edukiren bat izatekotan noski euskarak izan beharko du, musika edo hitzak edo dana. Gaia ere librea izango da, baina beti ere Andoaingo herriari edo pertsonaien bati edo erreferentzia egin beharko zaio, eta gehienez ere 15 minutuko bideoak izango dira. Ahaztu zaita aipatzea, normalean film laburren lehiaketa hau denboran lehenago egin izan degula, eta hain zuzen beti sari banaketa kointziditu izan duela euskararen nazioarteko egunaren harira. Aurten, tempus horiek egokitu ditugu lehiaketara, eta hain zuzen euskararen nazioarteko egunaren aste honetan abiatuko dugu lehiaketa bera. Eta esan bezala, otsaien izango da sari banaketa. Halere guain enoan dugu isitasun bila. Ainarak aurrera duen bezala, aurreko 2 ediziotan fetxa hauetan ematen duten sariak, eta aurten abia puntua izango da, sariar egunaren inguruan. 16 urte edo gehiago dituztenak, eta 2018ko abenduaren bukaeran 16 urte dituztenek parte hartu ahal izango dute, beti ere profesionalak ez diren, eta Andoainekin lotura dutenak, Andoainen bizi, ikasi edo lan egiten dutenak. Hizkuntza berak aipatu bezala, hizkuntza izatezkotan euskara izango da, ahotsa, musika, elementu grafikoak, kredituak eta bestelakoak. Gaia librea da, baina hala eta guztiz ere hobetsiko da Andoaingo herria, Andoaingo pertsona edo gertakaria ezagun bati erreferentzia ematea, Andoain laburrean Andoainen bertan burutzen dalako eta herriari aipamen bat egitea hobetsiko dalako. Gutxienezko denbora aurten ez da zehazten, baina bai gehienezkoa. 15 minutu izango da, gehienez aurkeztu ahal izango dira lanak. Kredituak barne, hori garrantzitsua da aipatzea, kredituak barne. Lanak lehiaketa honetarako sortuak izango dira, eta edozein genero hobetsiko da, edozein genero onartuko da, esan bezala, dokumentala, bideoklipa, elkarrizketa, edozein dala ere. 2 modutara aurkeztu ahal izango dira lanak. Lehenengo aukera izango da Andoaingo euskara zerbitzura bidaltzea, euskara zerbitzua abildua andoain.eus postara, eta hori Maia Iprich deituriko web horri baten bitartez bidali ahal izango da, eta fisikoki bestela udaletxera ekarri. Andoaingo udaleko euskara zerbitzura aurkeztu ahal izango dira goizeko 8:00 ordu 2 bitartean. Lanak bakarkakoak zein taldekoak izan daitezke, eta parteide bakoitzak gehienez 2 lan aurkeztu ahal izango ditu. Formatoei dagokionez, formatu ugaritan aurkeztu daitezke lanak, MOV, MPEG, FLV edo Windows Media Video formatoak, eta bere izbena ere nahi dana, baina beti ere aukeran 1280 bider 720 edo eta 1920 bider 1080 pixeletakoak hobetziko dira. Bere izben hori balima da, kalitate hobeago izango da. Esan bezala, lanak aurkezteko epea 2018ko otsailaren 2 ostiralean bukatuko da, eta aurten berrikuntzak ere badira sariak, lehenengo saria 400 euro izango da, 2. sariarentzat 200, eta 3. sari bat izango da 100 eurokoa, eta horretaz aparte ere saridunek elkar argitaletxek eskainitako liburuak eta materiala jasoko dituzte.
Epaimaiari dagokionez, 3 adituk osatuko dute epaimaia. Aurtengoan, Jose Felipe Uzmendi izango da epaimaikideko lehenengo kidea, telebista eta bideo produktorea dugu, ezaguna. Ainhoa Morales, berez zinema, publizitatean eta telebistako telesailetan, estatu mailako telebista sailetan, bigarren kamara laguntzaile gisa lan egiten duen euskalduna. Eta 3. Joseba Sakristan Garmendia, kazetaria eta gazteako esataria izango da. Esan bezala, otsailaren 2an bukatuko da lanak entregatzeko epea, eta sari banaketa ekitaldia 2018ko otsailaren 15ean izango da, osteguna, Bastero Kulturguneko ekitaldiaretoan arratsaldeko 7:00. Bertan emango dira ezagutzera epaimaikidearen 3 saridunak, eta horretaz aparte, lan honenak proiektatzeaz gain, Kimuakeko proiektuak ere ikusgai izango dira. Beraz, besterik gabe, esku horri bat ere kaleratu da, kartela ere, gure eskerrik beroena Allright Estudioari, aurtengo edizioko kartela osatu duen kideari, eta gonbidapena luzatu gaztei lehiaketa honetan parte hartu dezaten. Izan ere, gaurko gazteri oso ohituta dago ikus-entzunezko produktua kontsumitzea edo ikustea, bai telebista, internet edo zineman eta hainbat gailu eta modutara, eta beraz, oraingo honetan nahi ditugu beraiek sorturiko proiektuak eta ikus-entzunezkoak ikustea. Beraz,